urteetan zehar askotan esan dugu andoaindar asko garela, ez? Eta denok zerbait egin dugula egun dugun herria eraikitzeko. Baitare, esan ere, hilabete hauetan ere elkarlana asko egin dugu era desberdinetako, eta esparru desberdinetako elkarteekin, eginkizunak, ekitaldiak eta egitasmo ezberdinak antolatzen. Aurten, eta estreinekoz, eta baitare esan behar dut, herritar talde baten iniziatibari esker, esan bezala, estreinekoz eta lehenengo aldiz, Andoainen San Silvestre lasterketa egingo dela eta antolatuko dela. Animatu nahi ditugu andoaindar guztiak, era guztietako andoaindarrak, gutxi edo asko, kirola gutxi edo asko egiten dutena, baina beldurrik gabe parte hartzera lasterketa herrikoilo honetan. Ahalik eta jende gehien elkartu nahi dugu lasterketa herrikoilo honetan. Eta esan bezala, lehen aipatu duan bezala, 200. urteurrenaren ospakizun hauetan amaiera emateko aukera paregabea dugula. Elkarte bat sortu dugu, eta karrera izango da 5 kilometroko karrera, eta nahi dugu Andoaindan jendia animatzea, eta izango dara nahiko denok parte hartzeko. Goizeko 11 izango da, ibilbidea izango dira 3 buelta, ez? Erabaki denun 3 buelta, eta... Nondik abia? Zumea plazatik atera eta Zumea plazan bukatu.